Hezkuntza da agian, nik uste dut, osasunaren ondoren herritarrek gehien zaindu nahi duten atala. Hezkuntzaren kalitateak ere, bakezka sortzen du, baina izan alda murrizketarik hezkuntzan, gurekin dugu irakasle bat. Ordezkapenak egiten ditu, bigarren hezkuntzan. Nagore Iturrioz, Nagore. Gabon. Gabon. Isil-isilik egon zara, neska? Bai, beste jendezean hitzaiteko gokin. Baina zure txanda da orain. Begira, orain deitu duenak kontatu digu ordezkapenen zera ez? Arazoa. Azkenean, azken bolada honetan murrizketak direla eta ez dela jende gehiago kontratatzen ordezkapen horiek betetzeko. Hezkuntzan, edo parkatu zure kasuan? Hezkuntzan gertatzen ari dena da gutxigo ordezkatzen ari dela, hau da, ordezkapen epea luzatu egin dela. Beraz, ikasleak gelditzen dira denbora luzeagoan irakaslerik gabe. Eta hemen ere, badiru dilen telefonoz deitu denari galdetu diozula irakaskuntzan, baino osasunean eta horrezto hain argi ikusi, ez da? Nola ez dago argi ikusterik adibidez ikasle batzuk, selektibitate prestatzen ari diren ikasle batzuk, bat-batean gelditzea irakaslerik gabe, eta, klaro, zenbat egun geldi daitezke irakaslerik gabe? Zazpi bat egun, bai, irakaslerik gabe. Eta hori urtean zehar, behin baino gehiagotan gertatzen baldin bada, hori posible dela, noski, ze pertsonatek gaixotasun bat baldin badauke, behin baino gehiagotan izan dezake baja bat, ikasleek behin eta berriro geldituko dira irakaslerik gabe. Neska honek baietz esaten du, bai, Beste baten batek ere, mikroa ematen baldin badidazue, eurek ere hitz egin ahal izango dute. Baina, kuriosoa da, zeren gainera, euren etorkizuna erabakiko duen azterketa garrantzitsu baten aurrean daude, eta kalteak eta ondorioak oso txarrak dira. Eta hori da murrizketaren ondorioa zure. Adibidez bat, beste asko ere badaude, hezkuntza munduan. Eta horregatik leheno, hasiera baten esaten zuen, nik esaten zuen isilik egon naiz, baina ez da esatekorik ez nuelako. Leheno esan du berak ez daula ideologiarik edo murrizketen atzean. Hezkuntza publikoaren kalitatea bermatzez bada, kalitatezko hezkuntza bat lortzeko ordaindu egin beharko da. Ez aldago ideologiarik horren atzen. Hau da, nork eukiko du hezkuntzara... Esan nahi nuena da, eta nik esango dut, nik euskal eskola publikoan ikasi dut, eta unibertsitate publiko batean ikasten nago, eta beraz ez daukate zer eskola publikoaren aurka. Baina nik esan nahi nuena da, murrizketa horiek ez direla filosofia baten ondorioa. Hau da, egoera ekonomikoak bultzatzen duela murrizketak egitera. Eta erakusten duena ez dela zeozer ideologikoa da, alderdi guztiek gobernatzen dituzten instituzioetan murrizketak aurrera eramaten ari direla. Guk ikusten ari gara, nola hemen badirudi eskerrak ez dituela inolako murrizketak egiten, baina hemen Gipuzkoako foru aldundiak aurrera eramaten ari ditu zerbitzu sozialetan zenbait murrizketa. Adibidez, minusbalitasunaren kontuan, nik ezagutzen dut gertuz kasu bat, non 80 urteko gizon batek ez diote eman minusbalitasuna baizik eta esan diote, adina bakarrekin ez duela nahiko. Eta gizona ezin da mugitu. Murrizketak guztiek... Historia kontua. Baina murrizketak ez da ideologikoa. Gauza da, daukagun egoera. Horregatik, ezin zaio errua bota. Momentu bat, Garro! Murrizketena, ari gira, debate hasienetik, nabil gogoarekin esateko, murrizketen politikarekin ez dugu ez zer konpondu. Pasatu dira urteak krisia hasi zenetik, ari gara etengabe espekulatzen murrizketen kontuarekin, baina zer gertatzen da? Gertatzen dena izan da, gobernuak arautu duela, erakundek ezin dutela zorpetu. Eta hori oso ondo dago. Familiek ez dute hori egiten. Familiek ez dute gastatzen etxean sartzen duten dirua baino gehiago. Eta instituzioek ezin dute hori egin. Instituzioak zorra agortzen dutenean, gu guztiok ordaindu behar dugu gero zorra. Gastua murriztu behar da, bai ala ere. Gastua murriztu behar da. Ez da murriztu behar. Ez da murriztu behar. Kontua da, eta hau da gakoa. Gastatzen jarraitu behar dugu dirua izan gabe. Munduko diru funtsak, esan zurako bere garaian, arazoa zela erakundeen defizita. Demostratu da, arazoa ez zela erakundeen defizita. Baizik eta defizit pribatua. Alegia, gure zorrak direla arazoa.
Gurez, eta zergatik dauzkagu zorrak? Dauzkagu zorrak hain zuzen ere erakundeen zorrak jetxe indirelako. Zergatik hori balantza bada. Hori da, arienbetik agotua da. Eta arlo pribatua saneatzeagatik bebai, ez da iguna astu, bankuetxeak eta, zeinek... Zetik hango sorpetuta. Horregatik, osea, gehitzeko. Orduan, jarraitu dugu murrizketen asuntoarekin, orain dela gutxi, Oliver Blanchard izeneko gizon batek, dala munduko hiru funtseko ekonomilari importantenetako batek, onartu du publikoki murrizketekin ekibokatu intziala. Eta horren esaten ez du, ekibokatu balin baziren eta milioika lagun, langabezira joan balin baira, milioika lagunen bizitza izorratu balin badegu, norbetek izango du erantzukizunik, ez daka inor erantzukizunik. Ez Lander, parkatuzuk. Galdera bat, orduan, lehen galdetu dizut, ez dakit entzun didazun, baina orduan, murrizketari gastu publikoa ez da murriztu behar, inon ere ez. Azpiegituretan ez da ere. Azpiegituretan ez da ere, Lander Garro. Azpiegituretan bai. Parkatu, momentu baten, parkatu entzun. Azpiegituretan bai. Orduan, hor bai. Hor bai. Ez que agian hori ez da galdera. Josu Mendikute. Barkatu. Ni Xantirekin ados nago gauza baten eta beste baten ez. Ni ados nago baldin eta diru gutxiago baldin badauka instituzio batek bere gastuak murriztu egin behar dituela. Baina, eta sorpetu daiteke baldin eta horrekin ekonomia areagotzen baldin badozu eta horrekin gero diru gehiago izango baldin badozu. Ezin leikena pentsatu da gastuak murrizteko aukera bakarra datorrela langilegoa gutxitzen edo langilegoari aukera txarragoak egoten. Hemen, momentu honetan eta krisi garaian eta langilego publikoari baldintza okerragoak emoten ari gara gastatzen dirua, polikilodegiak egiten, ari gara gastatzen dirua. Egiten orain ez dira asko egiten. San Mames berriandako 55 milioi euro jaurlaritzatik ez dakiz zenbat gero Bilboko udalak, eta abar, eta olako gauzetan... San Mames aipatu duzu? San Mames barria? Adibidez. Horra aurreztu daiteke, murriztu behar da? Noski, olako gauzak, ez momentu honetan, behar dugu zerbitzu sozialak mantendu, behar dugu hezkuntza mantendu, eta osasun sistema mantendu, eta justizia sistema dan ondako mantendu, eta abar. Eta behar dugu horrez gain... Ez dute lanposturik ematen? Berdin bada jarri dezakegu jendea zuloak egiten eta estaltzen, hori ez da kontua. Olako gauzetan, eta ja bukatzen dut gorka segundo bat, olako gauzetan murriztu behar dugu. Ezin leikena pasau da, osasun zerbitzuetan eta hezkuntza zerbitzuetan murrizten egon, eta egotia inbertitzen, gastatzen dirua, obrak egiten inora ez doia zenak.